de calanta va, ¿eh? Ay, la de un gramo. Xabier Euskitze, Maialen Txorrautekin Laseo Durgelen egonda. Beti ba, txikia ba nintzanean, eta gaztetan, eta aita beti saiatu da, ba, baina nera izpatani, ba, dendako ofizioak usten, eta berari laguntzen. Eta ni beti eskakatzen nintzen, beti. Aita, entrenamendua daukat, aita, zakizzer. Euskal Kirolari Olimpikoa hobeto ezagutzeko. Zuk honekin joan gertatzen duke egunero erosketak egitera. Ni, bai. Bizitaria saioan. Bihar gauean, ETV baten.